Frederik Fulden, Belaskaitekoaren ohoretan. Bidarain sortia, otsailaren hoita bian, mila behatzionta hoita behatzian. Sei aurredetarik bigarena. Sorteriari biziki atxikia zen. Herria journalian pasatzen berri guziak liburuan ezagirik zauzkan. Huna beraz labuzki zonbait potreta. Bidarreko herria, Belaskainia gure sortetxe maitea. Aita eta ama eta familia, sei aurridiak. Hamabi urtetan, zertifika pasatu eta bururatu zuen eskola. Pilota eta eskualdon dantzetan maite zuen. Gero, hogoi urtetan soldado, pauen parasutist. Eta Ameriketara joan, utarrailean, mila behatzion eta berroita hamekan. Bekesfilera, Joseba Domingo Aintxordokiri buruz. Han hiru urte egin hartzain guan, egonik, San Frantziskoa gintzen, mila behatzion eta berroita hamalauian. Bere laguna Charles Mustiratz mehaindarrarekin, beti elgarri atxikiak egon direnak, eta orai Charlesek kantatuko dasko berak eman pertsiak Aneia Batitiarekin. Bertsoa ditu moldatu Frederik zaitu daipatu. Berrogoi eta lau urte zaitu dala ezagutu. Berala adiskidetu, geroztik beti segitu. Zuri behatuz ez baitut, sekula deus ere galdu. Gazte ginen ta airosak hartzain hartu gabe lotxak. Herriko lana ez zuen xerkatzen gure inglesak. Gintuen sakelak utxak ez ginen ez malerusak. Esperantza handiena izan du gure bihotzak. Artzaina mintzo ardiez, heien zain gau egun guziez. Elgarrekin ginelarik gure arteko berriez. Oraino horroitzen bainiz, ibiltzen gintuen solasez. Gurekin hitz ahulguti, mintzo ginelarik neskez. Gintzelarik ten horia, kanbiatzeko bizia. San Frantziskora tetorriz, ongi eginik bidia. Hemengo oesuria, baratzetako lorea. Gure baitan egin ginuen, hauzitakela gurea. Zuk hemen egin ongia, utzi duzu agiria. Klubako lehen dakari, bildu duzu gazteria. Pilotaria, musikaria, bai eta ere dantzaria.
denek estimatzen dugu, holako buruzagia. Zure parerik, Frederik, ez da denetan ikusten. Zuiakin zure dohainez, beti ongi baliatzen. Ikasi gauzen moldatzen, ta behar dunen argitzen. Guziek zuri ditugu, orai eskerrak emaiten. Frederick Fulday, Euskaltzaile suharra. Frederick San Franciscorat etorri zenean, ez zuen denborare galdu. Euskaldungoa zer zen berzeri erakusteko. Euskaldun klubarik etzagon denboran ere, Frederickek bere laguna bildurik jokatzen zuen pilotan. Pilotako jokoa galgarretara zentzituen. Dantzak ere egiten zituzten, euskaldun dantzak. Gero, 1930-an euskaldun kloba San Franciscon hasi zenean, Frederiken pentsamendua zen, behar zela kloba hori izan, berzer erukusteko euskaldungoa zer zen. Piztu zituen, haunitz, aktivitate, dantza, kantu, pilota, bersu eta berze. Hori edenak Frederikek egiten zituen euskalduna zelakotz. Ez bakarrik izan ziten grupa batzu, baina horiek ezagutara zezaten euskaldungoa zer zen, partikulazki kanpoan. Zertako zuen oinbertzalan egiten Frederikek? Zertako zituen klika dantzariak San Franciscoko herrian, musikaioz, dantzak eginez, ere maten, segur, bera bazakien, baina guk ere badakigu, haren idaiak zer ziren, bera gerraiten baitzaukon, zer ziren euskaldungoa kanporat zabaltzeko egiten zituen. Hori da, bidarraitek atera den, gaztea nolakoa izan den, bidarraitek kanpo euskaldungoaren dako. Frederikek bere bizia gehiena eman zuen euskaldungoaren zat. Lana asko eginez. Orai ez dago gure artean, baitez bada, halarik ere, espirituz oraino gurekin da. Eta zomait aldez iduridu, oraino ere nahi gituela bide xuxenean atxiki. Mil esker Frederik, eta ikusiko gara.
da, eta asunto dugu beraz, jandeutako meza, zabedezia, arzeduraren elkartua, eta hemen eta harika, pisto errebeli eskozunen dago, lehen eta hirugarrena. Fede Lumisha,
hemen nahi ditu dere eskertu, mailortan lan egiten duten guztiak, hangoak eta hemengoak, bai eskual kultur hori aitzina badoa, eta entxeatzen dira zioki, badira, hemen direnak, hemen ez direnak. Gogotik gainera ari direnak, bermatzeko, gure eskual zaileari, gure eskual gintzaileari, eta hemen girenak, bizi girenak, baina ere mundontari gola ditugunak, gokoan ditugu, ez izaket ahantz, eta bereziki guri urbil laguna, jakez, nazo bizkari. Eza hoaztean, galdeiten dugu horobetan bankamendu, jenko aitari. Mukuru betea zen, Jano Uztaritzen eozketak zirela. Denak inarrosi gaituzten eozketak. Egun arretzat berriz etorria zirezte ainitz, familiaren inguruan. Artaz horretzeko eta arretzat horretz egiteko. Baina hemen dira ere, Beraskaileko Frederik zenaren horretan. Gönden urtean, zendu zen, San Francisco, Frederik Fute, bidarretara. Sei gau ide, sortu ziren, iparlako malda hortan, etxe xume poli hortan. Eta Frederik gontzen gazterik, Ameriketara. Omenaldia egiten da ardura norbaiten ospatzeko hilondoan. Omena edo fama bazuerakotz, baina nipretzen zauta egun, eskerrak bihurtu behar ditugula. Eskerrak jenkoain Frederik zenaren bidez, eta hemen uste dut gauza ederra izan dela mesautan dene bihotzetik mileskiak erraitea, bai ezagutu baitugu Frederik zena, ezagutu ere menanitze Janok zena. Beti iniziarizat behar da esker dela erran genko bari. Joan zeberaz, Ameriketarat gazterik, han atzen lehenik bekestide aldean eta norentzat bidarraita batentzat antxorruki jaunarentzat. Han hasi zuen bere agobizia. Eta geroikoan San Francisco aldera. Baina hemen egun horretuko gira, jenkoak eman dauzkula deneriko baina, talentuak, bai eskualarekik, bai eskualdoketik, bidarrekik, izan dituen doainak eta talentuak goraipatu behar ditugu egun. Eta horiek eman ditu bestean zerbitzuko. Bigarren gauza batez horretuko gira, Jesusen apostoluak ere disipuluak igorrean izan zirela biran azka. Horotarat beste bitorita hamabi haukatu zituela Jesusek eta igorri berri honaren edatzera. Giristinoaren egin bidea da hori nunai izan da dien. Zoazte mundu zabarela, igortzen zaituzte herri eta hirietara deneri bakiare gertzen duzuela. Eta lanari dut behar. Baina nazakien, eskual anima ez zuela galdu behar. Baina behar zuela hori nogo behar. Ez zitakain errez, demora eta nire, eskual hori durak zabatzea, dantza, pilota, kantu, besta, eta eskual duen arteko giroa, emaitea behartzen bezala San Francisco aldean. Baina nahikeria suar bat bazuen. Su bat baderari bihotzean posible da beti.
Eta egun zuri Frederik eta zure lagunei ez baitzite bakarrik demoraetan eskerra. Bai eskual anima, eskual giroa, bizita oinu zueri esker San Francisco eta beste hainitzen ekuetan. Gizon, rango isila, diskreta, baina zonbat goxua, eztia, restua, eleunekua, eta gizon fedeluna. Norbait izan zira Frederik eskuadunen artean. Ikusi ditut ere bestalde, zure doainak, zure eskuekin zer gauza ederrak egiten zituen, zure eskuez, zizelkatu zinuelarik, eskualitzeko supazterreko taula edera, gure ekabaxararen itxura ateratuz, izan zaite egun gure txia. Ez zira, sekula gure gure izan, baina, hemen gira, hortako etorriak, handi eta hemen di. Hemen zira horai, zure sorterrian, zure lurrean, eman ez diezazula betiereko zoriona jabeko bat. Eta utzi dauzugun mezua hauxe da, ez utz eskual oiturak, eskual bitzera, bitzera, entzuna izan da dira mundu guzian. Bai, elgarren bete ziren gure bi lagunak, Jano Zena eta Frederik, biek bat egin izatela horai ere, gure gogo bihotzetan, gure horretzean. Amen. Sartzen zirezten etxe guzietan, erazuen egini, bakera eta duni, gerra eta bortizkeriak, diren mundu honetan, emazu jauna, gure buruzak horreni, bakea eta batasuna, altxatzeko indara, jauna, entzun gure otoitza. Ona!
Kristo gure jaunaren gorputz eta odol gure zarte gengitzen zen. Bera saldo zutenean eta bere goloz gurutzera zoala egunkari, hau nire gorputza baita zuen zat emanen dena. Thank you.
Hasiko gira beraz gure hogeita joven inguruan izanen dira gisio batzu eta beraz lehenik galdeginen dut Piero Etxageni San Franciscoko eskualdunen izenian hiz batzu erran ditzan, ondotik Mikel Ramuzpek ere bihitz erranen ditu Euskal Kultura Erakundearen izenian, eta ondotik Bidarraiko Herriko Etxearen izenian ere auzapezak hiz batzu, eta gero ondotik izanen da aurresku eta bertsu batzu ere. Beraz, berehala hasten gira euria ginaintzin. Lehenik plazera egiten du Joimerze gure Helenako paeskide horien berriz ikuste hemen. Eta beraz, gaur bilduak gira Federin Fielden bidarraizar baten ogoratzeko. Federik sortua zen Belazkainean, 1921an, sei aurrietarik bigarrena. Eskolak egin zituen bidarrain, pilotan ikasi, eskualdantzak ere bidaraiko dantza taldearekin. Soldadugoa hogei urtetan egin eta gero joan zen Ameriketarat 1951an. Joan zen Kaliforniarat bere Joseba Domingo antxordokiri buruz Bekesfileko mendietarat hartzain. Bekesfilen Plaziren orduko hotz eskualduna frango Biltoki frango eskualdunen zat eta eskual pilotako plaza bat. Baina Frederik mendian ardiekin egon behar zuen. Han egin zituen hiru urte eta gero joan zen San Francisco hirirat Charles Bustiratz bere lagun bat buruz. San Franciscoan bat ziren orduko eskualdunak, bat ziren eskualdun hotelak, jateko tokia eta ganberak, ere zonbait eskualdun baratze egiten hasia zirenak. San Franciscoan lehenago etorriak bat ziren Francesa Frango, sustuz Biarnotik, Bretainatik, Normandiatik eta beste Frango tokitarik. Eiek orduko bazuzten klubak muntatuak elgarrentzat. Egiten zituzten urtean apairu pare bat eta pikinike batzu, hemengo misui gisako batzu eta eskualdunak demoraetan, beste horietan egarretatzen ziren. Iutanoia inguruan hasi ziren eskualdun gazteak nombre handian etortzen hartzaingoa utzirik estado guzietari. Zamorezko hirirat, lanketa, eta elgar lagunduz gehienak hasi ziren baratze egitea. Urte hartan, eskualdunek ere hasi zuten, beren Zamorezkoko eskualdun kluba. Eta demora guti, bi hiru egun membro elgarretan ruzira. Frederik Fielden izan zen lehen membroetari. Baina Frederikek ikusten zuen kluba hori ez bakarrik apairu batzuen egiteko, baina tresna bat bezala eskualohiduren eta kulturaren hasteko. Da ez bakarrik San Franciscoan, baina beste estado guzietan. Berak maite zuen kantuz,
pilotari ona zen, maite zuen dantza. Bihotzean bidarraitik emana zuen eskual kultura. Urte berean sartu zen klubako kontseiluan eta hasi lanean bere amentsei buruz. Frederik izan da hastetik ez bakarrik segitzale bat edo parte hartzale bat, baina aintzindari bat zaurrezko eskualdurentzat. Ondoko urtean bere bala lagun batzuekin hasi zuen zazpiapak ono orden dantzadi taldea San Franciscon. Hiuta noita bian korala, hiuta noita hiruan lehen museko xapelketa egina izan zen San Franciscon. Eta hiuta noita lauan hasi zuen San Franciscoko klika. Eta gaur plazer egiten da, hemen ikustia klika hortan parte hartu duzienak, eta zumaitzu klika horren buruzagiak, nola ikusi dotor Albert Dutare, dutaik baino baitzen. Klikak hastetik bazituen 41 musikari, klika bat xoragarria. Hiltan oita bostian, San Franciscoko lehen pilotako txapelketa Frederik kek muntatu zuen. 100 kilometretan estotoniko hirian zen plaza batean, eta gero xago herriko parke batean pareta bati kontra hasi ziren San Franciscon. Lau izkinetako pareta bat, apal bat, Broadway kalean. Bere lagun batzuekin goititu eta antolatu zuten eskualerriko plaza baten itxura emanez, eta hura izan zen zomait urtez San Franciscoko pilota plaza. Beraz, zomait urte barne, Frederikek piztu zuen eskual kulturaren sua. Ordukoz, ikusteltzuen kulturaren bidez, San Franciscoko eskualdunen elgarretaratzea, kulturaren bidez, Ipar Ameriketako eskualdunen elgarretaratzea. Plazerrekin ikusi ditu, berak hasi dituen, Fail Saila Frango bururatzen. Ikusi du, NABO, North American Basque Organization, Patersonoren sortzea. Unek elgarretatu ditu Ipar Ameriketako eskualduen batasun guzia. Egun, 40 eta goitik. Unen bidez, eskual kultura begiratua da eta edatua Ipar Ameriketan. Egiten du urte oroz, eskual baltasunen biltzara, deitzen duna NABO Convention. Lehena, San Franciscon, 1919, 15.000 jende, lehen aldiko Ameriketako eskual talde guziak bildu ziren. Eskuale ohidura guziak erakutsiak izan ziren geroztik, urte oroz, tonki kanbiotan, nola iragan urtean, Buffalo Wyomingen, aurten Winamoka Nevadan, heldu den urtean, Chino, Kalifornian, egina dira biltzarre horiek. Egiten du urte oroz, bihasteko eskual kulturaren eskola bat, deitzen duguna udaliku. Hemen gazteek ikasten dute eskual dantzetan, pilotan, musean, eskuaraz, xistua eta elgarren arteko adiskila bat lotzen zeie. Duela bi aste San Franciscon bildu dira lahatanoi gazte. Etorriak baztasun guzietarik eta ere eskualerritik eta Kanadatik. Urte oroz, batasunen
arteko pilotako xapaketa egiten da. Urte oroz, kantari eta bertsularien eguna. Urte oroz, batasunen arteko museko xapelketa. Nabo horrek antolatu ditu deia lau munduko museko xapelketa. Lehena Utah Temetzian, San Franciscon, gero xago Las Vegastan, gero San Franciscon, eta azkena Boizia Idahon. Frederikek ikusi du Ipar Ameriktako pilotaren federazkuntzaren hastea, deitzen duguna US Pilota Federation. Unen bidez, Ameriketako pilotariak partze hartzen dute munduko pilotako xapelketan lau urte oroz. Irutan oita zortzian, Frantziako Pilotako Federazionearen delegazionia pasatu zen San Franciscon, Mexikoko munduko xapelketaren ondoan. Frederik Orsen erenen rezibitzeko eta heien zerbitzuko. Geroztik urte oroz pilotariak pasatzen dira San Franciscon erresuma ainitzetari. Ikusi dugu Frederik plazan partida guzietan punduen kondatzen eta kopen eskuratzen bere azken urteak hartio. Ikusi du ere bere amentsik handiena bururatzen. San Franciscoko eskualetxea bere pilota plazarekin duela 25 urte egina izan dena. Etxe bat kulturaz betea. Kanpoan Gernikako arbola eta edergailutako lehengo ardi kanpo bat berri dat antolatua. Barnean Ezker Plaza, Gazten Ganbera, Eskual Biblioteka, Muslarien Ganbera eta Jateko Salak. Eskualmet bestak muntatuak direlarik, nola iragan otsailean eskualetxearen 25. Urte betetzean, 1000 eta goiti jenderekin, etorriak alde guzietarik iduri zuen eskualerri tipi bat aste guzian. Eskualetxean hainitz talde pasatu dira azken 25 urtetan, pilotari, dantzari, kantari, musikari, etorriak eskualerritik eta berze erresumetari. Eta orduan ere Frederik Hortzen, Orient California, eta Nevadan bardan ibiltzeko. Egun oroz, zerbait tokiko eskualdunentzat, Zahar Alagaztentzat, ikas dantza, ikas pilota, ikas eskora, ikas musta, eta beste frango. Gure eskualetxean pasatzen bazidezte, horroitu behar duzue, etxe bat zuen zerbitzuko dagona bat duzuela San Francisco. Frederiken pasagairuak ziren, leitzen laketzuen munduko oraiko talehenako eskualdunen historia segitzen zuen. Joaiten zen berze erresumetarat, eskualdunak ziren tokietarat ikusteko eren bizimondea. Batzu zuen mendi eta sierretan kuru ibiltzea, arrentzan bere lagunekin. Baina, pasagairu bat zinez maite zuena, zurgintza. Lehenako moldean martelo eta zizelarekin egin ditu xoragarriko obrak, eskual mubleak, suspatzera intzinak eta zurezko edergailu frango. Horiek ikusi ditugu eskual espozizionetan, San Franciscoko eskualetxean eta hainiz bere lagunen etxetan. Sarri dibidi batean ikusiko dituzue bere sort etxean eginak dituen zurezko edergailu batzu.
Frederik ezagatua zen eta errespetatua denetan. Gogoratua izan da hainitz aldiz. Eskualdumatasunek, Frantziako pilotako federakuntzak urrezko medaia. Frantses gobernuak letu alt zibik diploma eta zilarrezko medaia. Eta San Frantziskoko eskualdunek omenaldi bat bizian eman dituen indarren dako eskual kulturaren zat, eta beste frango. Frederik atxikiatzen bidara esorterriari. Bidareko berriak segitzen zituen xeheki herriak asetan. Herriak asetan ateratzen ziren artikulu guziak ezarriak ditu berak asia zuen liburu batean. Elgarretatzen ginelarik elgarretaratzen ginelarik denak herri difentekoak. Frederik Fiersen bidarrai herriain aipatzea. Aipatzen zuen Eliza eta plaza harri gorriz egina mendi bizkar batean. Aipatzen zuen bidarraiko erreka bidarraiko zubi famatuarekira eta partikulazki iparlamendia. Eta badakit gaur bidarraitar guziak urgoizi dela zuen seme bat izan dela San Frantziskon eskual kulturari piztu emailea. Ezagutu dut bidarraitara frango Kalifornian. Denak jende goxoak eta morenekoak Frederik bezala. Elgarretaratzen ziren bidraitarak bakarrik beren familiekin eta aitortu behar dut denak zoin kantario eta denak zoin dantzario. Frederik lagun handia nuen lehen klubasi zen punutik. Elgar ikusten ginuelarik edo telefonan, harren lehenitza beti izan da. Zer diauk egiteko edo norduk hemen, eta nahi baitzuen zer nahi duk nik egin ezata. Frederikek hasi ditu hainiz saila, baina ez ditu berak bururatu. Gaur behatzen dolarik nire inguruan eta zuek ikustean badakit hortzin ez dela harren laguntzeko. Harren sailer lotu zirezte eta badakit harren sailak bururatuko dituzuela Frederiken nako. Munduntako gure azken bizia bera baita denentzat Frederikek utzi gaitu iragan urteko urtarrilean. Baina utzi dauku duela 40 urte San Frantziskon piztu zuen eskual kuruaren. Utzi dauku duela 40 urte San Frantziskon piztu zuen eskual kulturaren tortxa zu azkar batekin. Bidarraiti Kaliforniarat bihotzean ekarri zuen eskual kultura hura ez du ere eman ahal izan berekin. Orduko zeratua baitzuen Ipar Ameriketan. Berriz Frederikek bildu gaitu gaur. Eta denek gauza bera dugu guan.
eta esakin nola erran. Urtakotz, orok, erran ezagun bihotzetik. Frederik, mil esker. Jamerak egan daut, kaso, istantean jeru soi dukoik. Horrean, ez dakit, bautan demora, labura, nahi nuke galde bat egin eta erakustiak hasik hemen dugu. Eskol kultura zertan da, hiltzera tote doa, ara beti bizi da. Zonbaitetan ez dut entzu, arain genusa. Horda, ez dut hastik izan, utziko dugu egitera. Zenbat ditu? Ista baten. Ez, Ez dira den hartuko, ez? Hoi, ba? Egeitenin zueri, anik itaik, lakantzetan edo behin betiko zunara berriz etxeak iten zineztera ikan edo zin egirak, hauten lan zaituzte ardura kezkatuak. Eta egiten zinuten, nolaz da gu gure aurden boran, gure gazte den boran hemen eskora bazen, eta baziren oidulak, eta bazen dantzak, eta honak iten gira eta hori ez da gehiago deuse edo gauza guti. Eta arrangura hori, zenditzen nien bizikin min egiten zauku, zela zin bihotzean. Egiten zinuten, baina zei dira eskol, Europan, zei dira eskoldunak, noiz hartziak txikiko dituzte oidura batzu. Demora berean, eta gau hori entzuten dugu, ohartzen gira, zuek, han, Ameriketan, jarritzeko lana egiten duzuela, egin duzuela, eskol kultura biziarazteko. Eta horrek, erakusterat emaiten dugu, badugula elgarrekin, ba hemen eskolegian eta ba zuek, han, Amerikan eta ere mundu guztian diren bageatok diren eskoldunen artean, behar ditugula gure lokarriak atxiki, eta azkartu. Horrek, eta gaur, eni batez hau zen, Frederik Fuldain, ben argitua egoiten iz, entzuten dutaraikan eranduzuna, eta ze hurre badugu elgarri ekartzeko eta elgar aberasteko. Esenplu bat hartuko dut, Eskol Kultur Erakundeak, aurten, kantuketan erakusketa ere mandu Ameriketan. Hemen egonda iruzpala urtez, eta han segitzen du bere bizia. Kaliforniatik, gero beste estatu batuetako beste lekuetan, baina ere Hego Ameriketan, han denetan barna ibiliko da. Eta nik uste, gaurko egunak erakusten daukun bizikiduntza, eskol kultura, bai, bizi dela Frederik bezalako presuna batzueri esker, zuen guzieri esker, batasun guzieri esker, eta gu hemen gireno eta elgarrekin lan hori egiten duguno eskol kultura biziaraziko dugu. Badakit gaurko lan jera handia dela, ez bakarrik eskol kulturaren zat, baina berdin-berdina Amazoniako kultura baten zat, edo ez dakit nungo kultur guziak gauza beriak bera da, ez otera sortuko kultura bat denentzat berdina, diruaren kultura, kontsumuaren kultura, baina ez dut uste horrek irabaziko din arare. Pentsatzen dut, lekian ikunko kulturek behar dutela atxiki eta behar dugurez elgar sustengatu. Azteko berriz ere mil esker denirik gaurko eguna muntaturik, gaurko eguna luzatuko da, hainitz, pentsatzen dut, hainitz elkarrizketa izanen direla gure artean, eta pentsatzen dut, egun urek emanen dituela fruituak eta fruitu onak, mil esker. Hauxe da hori mintzaldiak, nik zer egan behut, estu gehiago ondik eletan, energi da horrela zentaz, ez nik zelako mintzaide ondi hori itaik. Erritan duten on gauza bakera ongi etorri bidarrira, biztan da, eta mil esker amiketatik gien eskoldun guzieri, eta gorentziak handi neri. Bon, haiduzu ez zelanak egin dituen Frederik Fulde, Frederik Bileskein,
zinen zari garria, eta batzuetan ere ahalgen gari guetako, zentaz gu hemen berian izanez, iruditzen zauku horrek egin ditin gauzak erdiak edo parteat egiten dugula bakarrik. Eta beraz, Frederikak egin dituen lanen eskertzeko, gore eta plaza egundi bat dahen ezat, erritarre guzien izenean, argi hori, amiketako eskoldunekin eskaintzea eta bere ilugiaren gainean pausatzea. Beraz, bi hitzaz, ongi etorri guzieri eta mil esker Frederik Freskaineri. Ara. Labur, laburra. Lantzibi bat hartia baitut egiteko. Lehenik mil esker bidaraitar guzieri. Guk zuek gaur gutzirik bidaraitar izaitea. Eta egununen markatzeko bidaraiko historian San Francisco eskualdunek nahi dute ofreitu ez balio handiokoa, banan senmendi menduzkoa plaka hau hemen gure jaumerari hemen plaka honek erraiten du San Franciscoko eskualdunek mil esker eta zorionak bidarraiko laguneri bidarrai ustailaren zortzia 2007a. Mil esker, balio handia ez din egiten duzu, benen aldarka iniz ez dakitzen dako, benen etzan balio handia duzinez. Biozetik mil esker, ez da utzu, uste nahi patu bezan nahi jose meiteko, baina utxe baino duz egin. Lehenik apetik bat, bazkari hon bat, eta egun ondo horiari. Dantzariari eta musikariari, aurrezko emaitea. Frederik Fuldainen horretan, beraz, hasten ziren, edo nahi duzen ezen. Agian gauza pila bat kulturaren zat zuelakoak egin an eta pena dut gauza baten zat errain dut zuen erdian
nolaz die gizon hau bezalakorik ez den ez dugun Euskal Herrian. San Franciscoren partez ditu bihitzerran beharrak. Frederike gurekin ez ditu beti zan egon ederrak. Gure laguntzen eman ditu, beretan zitin indarrak. Ne hoiz ez dugun guntziren, harentza ditugun zorra. Harentza ditugun zorra. Ameriketan ibilia da gogotik alderik alde, omenaldi hau merezitu du ta ez da izan debalde. Eskuararen zat bidagai hori, bidagaita hau beti izan baita alde. Antzi gabe maite, antzi gabe maite bahnez osobi eta otsalde. Ocho vieta, ocho alde. Ya una meria que no queda hinche, sube casper tu sistem es nai. Nombrean bildu zirezte guna, oso eta lasai. Zuek hemen ikusirikan, senditzen aiz banik alai. Biotzez eskertu nahi ditut, zuek oro ta bidarrai, zuek oro ta bidarrai. Azken behtsu hau zuretako da, eskualdun Amerikaga. Sekurutxetek egin zer zeren Frederikek egin baitzuen, baian zinez lan azkaga. Emanak ditu espiritua eta eman du indaga, ta ez da dila sekulan itzal, arek piztu zuen gaga, arek piztu zuen gaga. Thank you.
Laster ezagitu dute behintxe, Mateok erranduena. Itzaltzerat ez dugu behar, utzi harrek hasi izina. Zuri mesedez eskatzen dauzu, oraintxe gazte ona. Frederik joan baitzauku eta, zu izan zaite ordaina. Zu izan zaite ordaina. Milesker beraz, Michel eta Jonik Urritxet, jakin behar da Jonik Urritxet Ameriketan sortia diela, familia estrenzuin duela, eta erraiten aldut, zeait apairu eta besta, bestetan parte hartzen duela Jonik, kan Ameriketan eta zinez eskual kultura edatzen duela ahaldien aldiguziz beti eskual kulturaren eta eskual herriaren alde bersuak emaite meititu. Beraz orain, aperitifa izain da beraz herriko etxeak eskainik, eta gero nahi nuke egan apairu aintzin, eta beraz hamar bat minutako filma eta gero Pierre Etxarrenek ere peskat argazki batzu bitartez, peskat Frederik Fontainen bizia peskat aipatuko du doidoia beraz jaten hasi aintzin. Beraz orain aperitifa eta gero ondotik beraz apaire. Yeah.
Gonna go around.
kanpo. Hola, ja bin ich schon mal miese. Nicht getan. Natürlich. Honi biziki untsua doakona, Salvador ahangura zen,
ezote zen, azken betxura bila izanen, eta beldur zen, eskoldu noktasuna, desagertuko zela behinetikot. Eta beti egiten zuen, hainitz eskaldurek urgulien gatik, uko egin gidiola gure nortasunari. Baina, zaude jankin txarbadok, ez da suntzitu eskola nortasuna, ez hemen eskolegian eta ez ere Ameriketan. Eta, zortziaren inatez. Y
Oh.
Yeah.
C'est pas grave, t'as pas besoin. Je vais dans le film. How are you today? Fine, thank you. How it's 20p? 20p. It's 20p? Et où est-ce que je consomme? Troisième génération. ¿Él va a casar la cámara? Me voy a dar Jean-Paul, qui c'est qui joue là? Je connais Chablais. Beau comme d'habitude. Magnifique, hein? Bien sûr. Cette année avec ses plus, c'est magnifique. C'est beau, hein? Mais. Oui, parce qu'il ne peut jamais. Ah bon? Ouais, je ne sais pas. Ah bon? C'est parce qu'il prend les grosses machines. Il ne peut pas avoir de problème de circulation. Il n'a pas besoin de beaucoup dormir, ça veut dire. Action. Est-ce qu'il y a ce qui fond dedans? Ouais. Je ne le vois pas souvent, non, mais enfin. Ouais. Ah, Jean-Michel. Tiens, on a même des gens d'Ossès. Hein? Montrer ça en Amérique. Comment monsieur Achirito Garay s'occupe de ses enfants. The real American. And the Basque Country. C'est pas, trop difficile quand on les fait comme ça. Il est tranquille. Hein. Je crois, là. Moi aussi, moi-même. Eri gutxi, eh? Adios. Adios, compañeros. Ah, no, vous êtes déjà dedans, eh? Bonjour. Salut, jeune homme. Venez. Alors, bonjour en Amérique. Bonjour en Amérique. Bonjour à mon fils. Hi to, to everybody. All right. OK. Johnny. Venez. Non, Johnny, là-bas. Johnny. Ah, Johnny. Ah, non, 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 des artistes comme nous. Des Yankees. Des Yankees. I like that. Ah.
puta madre, no sé qué. ¡Ore! ¡Ah!